gure arbasoen ideietatik, garaiak alde batera eta bestera joan eta etorrian ibili dira. Sokak beti eutsi gaitu gaur egun gauden tokiraino. Zelako tresna bihurtu zen aintzinako garaietatik. Gure aitona eta amonek kontatutako istorioek nola sokak ezinbestekoak ziren bizitza aurrera eramateko. Edozein gauza lotzeko, eramateko edota eskeritzeko. Nola ikasi genuen gurasoekin soka saltoan ibiltzen. Zenbat alditan egon garen lokarrien sokak ikasten lotzen. Hola, lehenengoak. Da, bigarrena hola. Horrela. Oso ondo. Eta noski, eskolan lagunekin soka erabiliz sugearen jolasera jolasten. Ekarri. Venga, animo, Ainara! Venga! Kontu! Animo! Azkarrago! Edo lurra eta airearen jolasa olgetan. Prest? Bai. Venga! Venga! Kontu, lurra! Venga, berriro, azkarrago! Oraindik gazteak gara. Eta zenbat alditan egon garen sokatiran gure herriko jaietan. Eutziko, Baina ez holaxe bakarrik. Zenbatetan ibili garen sokatiran gure gurasoekin, senidekin, lagunekin, edo irakasleekin. Etorkizuna bertan daukagu. Eta zenbat alditan ikusi dugun itsasontzi batek Euskal Herritik kanpora eta arrantzale soka desberdinekin egiten dituzten korapilo madarikatu horiek ezinezkoak direla egitea. Espagetiak! Eta tomatearekin eta guztiz. Zer da hori? Espagetiak. Baina ez ukitu asko, Oi! Baina... Espagetiak! Ez egin du! Hombre! Zip, bateko atuko ditugu? Vale, venga. Egira tomatearekin. Nahi dituzu? Ez eman! Egun dugu pelikularena, bitxakurrena. Badakizu hori? Bai! Venga. Orain jango duzu. A ber! Mamu bat. Pertsona bata. Bai? Bai. Emango diot espagetiak? Baina gutxi. Vale. Kaixo. Nahi dituzu espagetiak? Bai, venga, hartu. Ara, eskerik asko. Agore, maitia, uizki ditzeko da. Jaten areu. Kaixo, zer zabe jaten? Espagetia jaten. Ez. Ama, nahi duzu espagetia? Ez, maitia, ropa eski egiten nago. Ama, ez zite ematen. Neska! Laguntza! Ai! Laguntza! Ez! Zuk ere!
zelako bronka. Orain jabetu. Ba, gizu zer egingo dut nik. Begira! Begira zelako bibotea! Eta ben bibotea! Ai, bote diazu. Hombre. Zelako txapure. Ai, zanda, garata. Burro, zarekin. Baina, ziertan zabiltzatu. Espagetiak jaten. Ai, ama, espagetiak dira. Eta tomate. Baina zer da hori? A ber, terri. Da, nire osabako paritutako kaseta. Uala! Okitu aldago? Garbitu eskualde nengo. Bueno, venga. Benetan. Eta guztia garbi. Guztia garbi. Hemen, espagetia. Espagetia. Orain bai, tarri. Begira, zenbat botoiera, Truku. Txin. Eta hau zer da? Eta begira hau, dako, superantena! Hori dago iziartzeko. Tru. Jarriko dugu musika, Bai! Venga, ba. Dantzatuko dugu? Bai! Venga! Sokak? Ez dakit? Zer gertatu da? Mira!
Mamua esatzen zu? Bai, oso ongi. Eta? Eskeritzeko arropa bezala. Oso ongi, hori da. Adibidez, soka hauek zertarako. Sokatira egiteko, eta hauek abezer gehiago. Espaguetiak ziren modu koloretu zitzen duna. Ez. Ze jolasa. Zugarena, todo eso, no? Zugarena eta zer gehiago. Aire da lurra. Bale, orain. Ba, ekizue zertarako erabili dugun trapilloa? Azkenirako. Espantxarena, magiako. Bale, oso ondo. Zerbait gehiago? Lokarria? Lotziko. Eta, badakizu zer dan erretroproiektore bat? Bai. Ba, begira, Jartzen badugu soka, hori da inuna, ikusten da itzala, ez da? eta gero aurrian jartzen bagara ere, gure itzala ikusten da. Nahi baduzu probatu, Eta, bueno, hainteko zuen aukera soka desberdin hauekin eta material desberdin hauekin, esperimentatzea zuen artean eta... Irudimena erabili. Hori da. Venga, aurrera! Gainera ezagutzen dituzu eia. Gainera ezagutzen dituzu eia. Bai. Egon zineten, kanpoan jolasten haiekin. ¿Eres mi gato para ver jugar con esto? Es que andar escucho igual, Claro, baina hau errazura, ez? Ja, bere nago, a ver. Era la bizar. ¿No quieres saltar tú? Nik uste guztatu zaiola,